EAJ eta Alderdi Sozialistak Podemosekin zerga politikaren inguruan erdietsitako akordioa. Eta esan beharrean gaude gaur biderik errazena aukeratu dela, biderik eta motzena behar bada, baina aukera horrek nolabait eragotziko digula ziklo politiko, ziklo ekonomiko berriak eskatzen digun mailara egokitzea. Hasieratik Euskal Herria Bilduk hori mahai gainean jarri nahi izan du, dugun egoera sozioekonomiko ilunaren aurrean erreforma fiskal hau, revisio fiskal hau beraien esanetan baliatu behar zela, probestu behar zela ziklo ekonomiko berriak eskatzen digun mailara egokitzeko edo abia puntu egoki bat jartzeko, eta Euskal Herria Bildurentzat horren mailan kokatzeak esan nahi du gure administrazio publikoak behar besteko baliabide ekonomiko eta finantzarioz hornitu behar dugula, eta zentzu horretan hasieratik esan dugun bezala Euskal Herria Bildurentzat bazen garaia erreforma fiskal sakon bat egiteko. Beraiek uko egin diote hasieratik horri, eta beraiek aitortu duten bezala erreforma sakon bat beharrean iragarri zutena, aurkeztu zutena izan da errebisio fiskal bat beraien esanetan. Guretzat, politika fiskal ororen ardatzak, ezinbesteko ardatzak jasotzen ez zituen planteamendu bat, eta hori ordezkatu nahi izan dute dedukzioez osotutako zerrendapen soil batekin. Bagenekien Alderdi Sozialista eta Alderdi Jeltzalea horretan zeudela, eta ez zutela begi honez ikusten Euskal Herria Bilduk egindako enplazamendua. Eta zentzu honetan harritu gaituena da Podemos bezalako alderdi bat izatea orain revisio fiskal honen reskatera etorri dena. Batez ere, orain dela gutxi Podemosek berak PNV Repsolen txakurkumetzat izendatu zuelako, eta esan zuelako PNV zela boteretsuenen erreskatera datorren alderdi bat. Orain ikusten dugu, Podemos bera dela, boteretsu horren reskatera datorrenaren reskatera datorren alderdia, baina guretzat larriena esan bezala da, onartu dutela dedukzioen planteamendu bat inolaz ere erantzuten ez diona herri honetako langileek, herri honetako gazteek, herri honetako gehiengoak behar duen politika fiskal bati. Galderak berberak izaten jarraitzen dute. Nola bermatuko ditugu herri honen zerbitzu publikoak eta zerbitzu publiko horien kalitatea, eta zein da herri honetan bultzatu nahi dugun eredu ekonomiko, sozial eta lehiakortasunekoa. Eta erantzun horiek behar dira, eta ez Euskal Herria Bilduri begira, baizik eta Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako herritarrei erantzun beharrekoa da. Eta azkenik oso esanguratsua, adierazgarria iruditu zaigu, oraingoan Podemosek akordio hau ez duela nolabait oinarrien kontsultara edo galdetegira eramango, eta horrek eramaten gaitu beste galdera bat egitera. Hain baldin bada ona, hain baldin bada bikaina erdietsitako akordioa, ze beldur dago oraingoan oinarriei galdetzeko.